Benvingudas a las amigas catalanas a la nostra terra Euskal Herria. Ongi etorri, danoi eta mila esker, gaur herri bat hezkuntzatik jardunaldira etortzearren. Eskerrak ere Errenteriko udalari eta gurekin elkarlanean aritu diren islari eta teknikoei beraien aportazioa eta bidelaguntzagatik. Eta, oinarrik, esan barra daukat, oinarrik ilusio eta gogo handiz prestatu dituela eta mimo handiz prestatu dituela jardunaldi hauek. Hain zuzen ere, urrats eta abiapuntu oso garrantzitsu baten aurrean gaudelako eta horrela sinesten dugulako. Leku honan jardunaldiak burutuko ditugu eta leku honetik eraikitzen eta eragiten jarraitzeko momentua dela uste dugu. Horregatik, gaur hemen jende ezberdina bildu gara, bakoitza bere sektoretik etorrita ere, horrek egiten baitu herri eta hortan jarraitu beharra daukagula sinesten dugu oinarritik. Gaurko jardunaldiari dagokionean, Aizpeak eta Maitek sarreratxoa edo lehenengo puntua kokatuko digute, eta ondoren Nora Salbotx Alegria eta Itziar Rostolaza Galdosek beraien hitzartzea izango dute, ondoren tartetxo bat izango dugu, pixkat ideiak ordenatu eta haize pixka bat hartzeko, eta ondoren, bikeko lagunak izango ditugu oholtza gainean, eta amaieran 3 hitzartze horietan sortu zaizkizuen zalantza, galdera, hausnarketa plazaratzeko unea izango da beraz, papertxo hartu eta apuntatu hitzartze bakoitzean sortzen zaizkizuen gauzatxoak. Eta behin Baskal Ordura iritsita, arratsaldean beste tartetxo bat izango dugu, martxan dauden kideek herri bat hezkuntzatik eraikitzen jardunaldi honen baitan, ertz ezberdinetatik eraikitzen eta eragiten jarraitzeko izenburupean. Bertan, ertz ezberdinetatik hitz egingo digute kideek, eta hori izango da, gaurko jardunaldi honetan aurreikusten dugun egitaragoa. Bestalde, ohartxo batzuk nire hitzartzearekin amaitzeko, eta aipatu beharra daukagu jende askok eman duzuela izena bazkaltzeko gelditzeko. Baina, egia da jende asko denez, hori modu autonomoan kudeatzea erabaki dugula, eta horretarako karpetetan, sarreran eman dizuen karpetetan, bertako horri batean QR kodigo bat ikusiko duzue, hori irakurriz gero leku hona inguruan dauden jatetxe eta tabernen informazioa izango duzue, eta hori da luzatzen dizuen proposamena. Bakoitzak egin dezala nahi duen plana. Bestalde, elkar zaintzeko momentua ere bada, orduan, osasun neurriak hartzean norberaren ardura ere badela gogoratzea eta azpimarratzea, eta hau esan da, Errenteriko alkateari luzatuko diotitza, beraz, Aizpea Otaegi Mitxelena, nahi duzunean. Eskerrik asko. Egun on guztioi, eta ongi etorri Errenteriara, ongi etorri Lekuona fabrikara, benvingudes, Errenteria, Lekuona fabrikara, eta, herri bat hezkuntzatik eraikitzen jardunaldietara ongi etorri. Ongi etorri ematearekin batera egia esan eskerrak eman nahi dizkiot oinarriri, batetik jardunaldi hauek gure herrian ospatzeko proposamena luzatzeagatik, eta bestetik sorkuntzari eskainitako kutxa eder honetan, ireki berri honetan, hezkuntzatik herri bat eraikitzeko eta alderantziz, herri gisa hezkuntza eraikitzeko egin dezakegun ekarpenaz gogo eta egiteko zabaldutako aukera ederrarengatik. Dakizuenez, Errenteriako udalak urteak daramatza, hezkuntza politika publikoak udal jardunaren erdigunean jartzeko aleginean, eta esango nuke, horren adierazgarri edo horren adierazle direla, alde batetik udal eskola kontseiluaren jarduna, azken urteetako jarduna, eta baita herriko derrigorrezko hezkuntzako ikastetxeekin edo zentroekin batera garatzen ari garen erantzunkidetasunean sakonduz, hezkuntza komunitatea saretu deitzen den prozesua, eta bide horretan burututako hezkuntzaren diagnostiko partekatua. Bi xederekin esango nuke, alde batetik hezkuntzaren argazki, herriko argazki partekatu batetik abiatuta,
hezkuntza politika bateratuak diseinatu eta garatzea, beti ere erronkak modu partekatuan finkatuz. Baina horren berri, programaren aurkezpenean esan dan bezala, horren berri emango dizuen justu gure herriko zinegotzia den Itziar Ostolazak, hezkuntza zinegotzia den Itziar Ostolazak, eta beraz ez dut horretan sakonduko, baino bai jarri nahi dut balioan, egiten ari garen bidean, oinarrirekin eraiki dugun lankidetza, guretzat urrats oso garrantzitsua izan dena. Bai herri hezitzailearen balioetan sakontzeko aukera paregabea eskaintzen digulako, baino baita udal ezberdinekin, eragile ezberdinekin, gaur hemen zaudetenekin eta era honetara saretuta eta elkarrekin jarduteko aukera eskaintzen diolako Errenteriako udalari, Errenteriako herriari berari. Uste dut, hemen gauden guztiok garbi dugula, hezkuntza familiatik eta eskolatik harago luzatzen dela, ez dela haurtzaroan hasi eta bukatzen den prozesua, bizi osoan zehar garatzen dana baizik, denon ongizatean, ekitatean, justizia sozialean oinarritutako herria bermatzeko ezinbestekoa dela hezkuntza ere halakoxea izatea, herri hezitzailearen balioetan lan egitea ezinbestekoa zaigula, eta hori lortzeko moduetan, egiteko modu parte hartzaile horien ezagueran eta horien edapenean sakontzen jarraitzea garrantzitsua dela eta ezinbestekoa dela. Kontu hauei guztiei buruz hitz egiteko parada ezin hobea da gaurko eguna, eta egia esan asko ikastea eta asko gozatzea opa dizuet. Mila esker. Mila esker zuri ere Aizpea, bide hau elkarrekin egiteko aukera ematearren. Eta ondoren, Maite Azpiazu oinarrikidea, Errazkin oinarrikidea izango dugu gurekin, Eñau eta Iertzabuena Braborekin batera, Euskal Herrian zehar herri hezitzaileen sarea josten ari den kidea. Zunean? Egun on denoi, eta eskerrik asko benetan oinarriren beste deialdi bati tamaina honetako erantzuna emateagatik. Ez dakiztu ondo hemendik ikusten den argazkia ze polita dan. Gaurkoan niri egokitu zait oinarriren gai honekiko kokapena azaltzea, baina horretan hasi aurretik azpimarratu nahiko nuke oinarri familia handi bat garela. Oinarri Euskal Herri mailan hezkuntza, aisia, euskera eta kultur arloan lan egiten duten 16 eragile zoragarrik osatzeaz gain, Euskal Herriko herri ezberdinetan saretuta dauden erakunde, askotariko eragile eta 11 norbanakon artean osatzen dugulako. Gure helburu nagusia herri hezitzaileen filosofia maila teoriko zein praktiko batean Euskal Herrian zehar hedatzea delarik. Maila teorikoan herri hezitzailearen filosofia honetan sakontzeko gaurkoa bezalako jardunaldi, formazio, topaketa eta divulgazio liburuxkak sortzen ditugu. Eta maila praktikoan aldiz, herri hezitzaileen sarea sustatzen ari gara. Egun, 25 udalekin dauzkagun hitzarmenei esker, Euskal Herriko herri desberdinetan filosofia honen baitan tokian tokiko egitasmo ederrak loratzen ari dira. Orain dela aste batzuk, egitasmo hauetako baten aurkezpenean parte hartzeko aukera izan nuen Usurbilen, eta hango ekitaldiari hasiera emateko erabili zuten poesia irakurriz hasiko naiz gaurko gaian kokatzen. Egunerokotasunaren ariak iruten du edonoren bizitza. Eta ari horrek berak jarraipena du familia, etxebizitza, eskola, auzo, herri eta hirietan. Eta horrexek egiten gaitu garenaren historia norbanako zein kolektibo bezala. Ari hori ordea ez da lehen zena bezain sendoa, ahultzen ari da. Eta horregatik jardunaldi hauetan elkartu gara. Aria indartu, sendotu eta garenaren historia herri bezala idatzi eta saretzen jarraitzeko. Baina nola sendotu sarea? Galdera honen erantzuna puntada bakoitza ematen dugun orok idatzi behar dugula uste dugu guk. Egiten dugun orok ez den bai gaitu. Gutako bakoitzaren ekarpenek herri hau ez den bai dute.
Denok guztiengandik eta guztientzako ikasiz, bakoitzak gustoko dugun toki horretatik. Horrela, aria eta orratzak herri hezitzailearen puntadak ematen hasteko eskuan ditugula, Oinerriren ibilbidean gakoa izan den Jose Mari Auzmendi gogoratu nahiko genuke gaur hemen. Jose Mari Auzmendi ikasiko eta oinerriko kidea, laguna eta inspirazio iturria. Jose Mari horrelaxe azaltzen zuen hezkuntzaren helburua. Globalizazio garaiotan, globala lokala denean eta lokala globala ere badenean, edozein hezkuntza egitasmok mundu iraunkor eta denontzako hobea egitea izan beharko luke helburu. Eta horretarako, begirada kritikoa eta positiboa duten herritar arduratsuak eraikitzea. Jendarte hezitzaileago bat sustatzea beraz, hezkuntzaren ardura denon artean konpartituz. Herri bat eraikitzerako orduan ezinbesteko ardatza da hezkuntza. Eta gure kasuan are gehiago esatera ausartuko ginateke. Gureak ez diren hezkuntza sistemak pairatzen bai ditugu. Hori horrela izanik, Oinerri herri hezitzaileak sustatzeko elkartetik gure ekarpena egin nahiko genuke gai honetan. Herri hezitzailearen egitasmoak hezkuntza modu zabalago eta integralago batean ulertzeko eta herriko hezkuntza komunitatea saretzeko aukera errealak eskaintzen dituelako. Herri hezitzailearen filosofiatik hezkuntza, eskola eta familiaz haratago herriko eragile ezberdinen arteko ardura konpartitu moduan ulertzen dugu guk. Tokiko udalek, hezkuntza formal zein ez formaleko eragileek, eta herrigintzakoek partekatzen duten ardura hain zuzen ere. Herria bera eremu hezitzaile bat bezala aldarrikatzen dugu guk. Hezkuntza, eskolako lau pareten artean amaitu beharrean, herri osoan zehar edatzen den kontinuum bat delako. Herri hezitzaileen filosofia hau oinarri izanik eraiki dezakegun hezkuntza estrategia honek herri konpromisoa dakar hala beharrez. Heziketa prozesuen erantzule izango den komunitatea saretzea eskatzen bai du. Erabat integrala, transbertsala eta inklusiboa izan da. Tokian tokiko ezaugarrietara egokitua, gertukoa eta herriko askotariko eragile, elkarte, kolektibo, erakunde eta heziguneen lankidetzan oinarritua. Norabide honetan, Oinerrin, hezkuntzaren eskumenek deszentralizazio prozesu bat behar dutela uste dugu. Udalek, gai honetan, protagonismo handiagoa eta ekinbide gehiago hartu beharko luketela uste dugu. Tokian tokiko herri hezitzaileak sustatzeko, auzolanean, behetik gorako eraikuntza prozesu, anitz eta zabalak eraikitzeko. Hala ere, ardura ez da soilik udalena. Aipatu dugunez, herri hezitzaileak beste bi hanka ere badituelako. Hezkuntza formal zein ez formaleko eragileena eta herrigintzakoena ere bai. Hanka horietatik guztietatik, norantza berean eragin beharko dugu, herri mailako hezkuntza estrategia bat landu nahi badugu. Herri mailako hezkuntza estrategia honek daukagun aniztasun guztia barne bilduko badu bederen. Egungo jendartean jasaten ditugun zapalkuntza anitzek, patriarkatuak, neoliberalismoak, subiranoa ez den nazio bezala ditugun hizkuntz eta kultur zapalkuntzek segregazioa dakarte hala beharrez. Asko hitz egiten da eskola segregazioari buruz, baina ezin dugu ahaztu segregazio honek aurpegi asko dituela. Sexuarena, maila sozial eta klasearena, hizkuntzarena, jatorriarena, erlijioarena, desberdintasun funtzionalena, eta ez dela eskolara mugatzen. Aisialdian, auzoan, kuadrilan, hemen bertan, ikusi eta senti ditzakegulako segregazio guzti horiek. Egungo errealitatearen konplexutasuna ikusirik, herri hezitzailearen filosofiatik hezkuntza ulertzeko ikuspegi integral hori mahai gainean jarriz, segregazio guzti hauekin eskolatik bakarrik, edo udaletik bakarrik, edo familiatik bakarrik. Jardun beharrean, elkarrekin, ertz guztietatik eraginez, erantzun kolektibo bat ematea dagokigula uste dugu. Aniztasun guzti hau, hezkuntzarako tokian tokiko herri estrategia baten baitan bakarrik kudeatu ahal izango delako modu integral batean. Erronka honi heltzeko asmoz, antolatu ditugu gaurko jardunaldi hauek. Nola ez, hezkuntzarako tokian tokiko herri estrategiekin batera, Euskal Herriko txapela jarriko dion estrategia bateratu bat ere
josi beharko dugulako. Eta oinarritik argi daukagu, estrategia honen neurri politikoa zerk emango digun. Haurrak. Umeak ematen digun txikitasun horren neurrira eta bere beharretara eraikitzen badugu gure herriaren hezkuntza estrategia, denontzako estrategia on bat izango delako. Eskerrik asko eta gozatu gaurko jardunaldia. Mila esker, Maite, zure gertuko hitz horiengatik, momentu baten unkitu ere egin nauzu, eta hori testua irakurrita neukala. Baina oraingo honetan, Maitek aipatu duen aritik, familia handi bat da oinarri, eta familiako bi kide izango ditugu jarraian, Nora, eta Itziar igo zaitezte oholtzara. Bueno, ondoren hitza hartuko duen kideak ez du aurkezpen handiegirik behar, bereziki beti bidean, gurekin, gure alboan, eta gu zaintzen dagoelako. Urrian burutu genituen jardunaldietan, Durangon burutu genituen jardunaldietan ere gurekin izan zen, eta jendartean ditugun pareta eta harresi horietan beti zirrikituak arakatzen dizkigulako. Eta gehiago luzatu gabe, hemen duzue Nora Salbots, Amaiurgo maistra eta zuzendaria, eta nahi duzunean zurea hitza. Esker mila honitz. Iker, mesede bat, gauza tekniko bat. Ordenadore, azkeneko diapositiban badago labuaren argazki bat, hor nagoanean, ima pertsaion plai horrei. Esker mila. Barkatu. Listo, haitzen da? Bai. Egunon. Gauza tekniko bat azken momentukoa. Eta uste dut. Listo, bueno, ados, esker mila honitz hortzaudeten guziei, eta esker mila honitz oinarritarrei, oinarriko familia eder horrei, berriz ere, puntua emateagatik, ez? Ametsa jostatzeko, kantatzeko puntua emateagatik berriz ere. Gaurko enkargua zen edo, nire egin beharra da, zuei ikasiko proposamena azaltzea, arian proposamena azaltzea, beraz, eta bueno, nahiko nuke horretaz gaindi, hortaz ikusiko duzue planteatu dudala horrela ez, bihotza, herria eta gorputzaz nola baitere hitz egitea, hiru idei horiek arilkatzea edo. Aurkezpena jakintzazue alde zaintzinetik publiko dagoela dagoeneko sarean, prezin sartzen bazareten ikuste dut oinarri 2021 edo bilatuta ikusten halko duzuela, eta bertzerik gabe, hasiko natzaizue azaltzen, ze gauza franko erraneko nizkizueke gaur. Bale, ikasirena, beti nabil, berdintxu, hemen, gauzekin. Ikasirena, segurazki haunitzek ezagutuko duzue, hain zuzen ere, badakizue 2020an ikasik 25 urte egin zituela, eta bere 252. alean, ikasiren urte betetzea ospatzeaz gaindi, ikasik opari bat zekarren, opari batekin etorri zen ikasi huraz, bai? Eta opari hori hain zuzen ere da proposamen bat, herri honi egiten zaion proposamen bat, nolabait ere gaur aipatuko ditudan bi proposamenak errandezakegu edo ezakit iruditzen zait, badatorrela bat pedagogiatik polisera edo politikaren esparru horretara ekarpena egitera, eta bertzeak aldiz, kaso aldrebez, hezkuntza politikaren eta polisaren eta kezka horretatik pedagogiara hurbiltzen diren bi proposamen direla. Eta une haunitzetan gainera elkar eskua ematen dutela. Ikasi bihotza da, Nikola planteatzen dut gaur, grina delakoz, konpromesua delakoz, ilusio zehatz batekin sortu zelakoz, ez dela euskaratik eta euskaraz ere gure hezkuntza sistema pentsatzeko nahi horretatik. Eta labur-labur, ze baduzue 252. alean begiratzea, luz eta zabal proposamen osoa, egin ditutola titular batzuk proposamen horri buruzkoak ez dela, batetik hezkuntza eredu publiko komunitario batez ari da,
propio eta bateratzailea izanen dena, beraz horian nahi bat ageri da, arestian Maitek aipatu dituen hildo horretan berean, ez? Publikoa komunitarizatzeko eta komunitarioari aitortza publiko bat edo emateko nahi hori garbi gelditzen dela uste dut. Eta gainera bada bertze nahi bat edo adierazpen bat edo intentzio bat nahi baldin bada, eta da Euskal Herriko hizkuntza eragileek, elkarrekin garatzearen gonbite hori edo lubakietatik ateratzearen gonbite hori, eta hori ez da agertzen horrela zehazki proposamenean, baina bai gerora ateratzen bertze ikasi bateko azala gogora ekarrita, haundira jokatzeko garaia dela aipatzen zen azal batean, eta ez eragiletza horretatik, haundira jokatzeko garaia zela, izan ere hezkuntza etzaigu emana, eta akaso ordua da ohartzeko emana erraten dudanean hezkuntza etzaigu emana, biztan da, bi sistema arrotzen baitako hezkuntza sistemak dauzkagu Euskal Herrian, eta kaso ordua delakoz ohartzeko ez gauden puntua ez dela amaiera bat, baizik eta bidearen puntua dela, eta oraindik badagokigula bide puska bat luze edo motx edo gure baitan dago hori ez, ibiltzea, eta horretarako alabeharrez batasun bat edo lubakietatik ateratze bat behar dela, gatazka bertzen nonbait jokatzen delakoz, ez? Beraz, hezkuntzare eragile ororen lanaren aitortza ere egiten da, eta ardatz batzu jartzen dira, ez, erdigunean. Eta dira batetik komunitatea, bertzetik bizitzarako eziko duen, kritiko aske eziko duen hezkuntza sistema bat behar dugula, eta herritar euskaldunak, eleaniztunak, nik uste dut hau erabat partekatua den gauza bat dela, begiratuko bagenu eragile desberdinek egite dituzten ekarpenak beti agertzen den kontu bada, ez? Gaur egungo ereduen sistema anakroniko hori, ez, gainera gure inguruko nazioetan parekorik ez daukana, ez, horren gainditu beharra, ez? Ez da plano simbolikora mugatzen den proposamen bat, gainera ikasirena, konsensuak bilatzeko gaitasuna izan dezaken proposamen bat dela erranen nuke, konpromiso bat adierazten du gainera, horregatik erraten dut ez dela plano simboliko hutsean gelditzen den proposamen bat, hain zuzen ere, bukaeran badator adierazpen hori, ez? Eta hortaz erraten dut ikasiko pari bat egin digula hezkuntza komunitate zabal horrei, ez? Erraten baitu hor ikusten duzuena gure eremuan, udalerrian eta Euskal Herriari begira lan egingo dutela, konpromiso hori hartzen dute, eragile ikastetxe sare eta gizabanako guziekin. Guzien artean konfiantza lankidetza sustatzeko, Euskal hezkuntzak aurrean dituen erronkei erantzuteko norabide berean egin behar baitugu denok arraun. Eta, horrela laburbilduko nuke pixka bat ikasiren proposamen hori, eta ikusiko duzue, hurrengo erraten nuen ikasi bihotza da, eta arian herria, ez? Eta herria dela erraten dut, hain zuzen ere, arian badatorrelakoz prozesu luze batetik, kezka horretatik, burujabetzaren, eta gure hezkuntza sistema arrotzoien kezka horretatik, eta 3 urteko prozesu baten ondorioz datorren txostena delakoz, ez? Segurazki, zuetako haunitzek parte hartu alitzateko aukera izan duzu bai behintzat, prozesua hasten da, sukalde lan batekin, non lagunero batzuen artean erabakitzen dugu irakurtzea, bazkeneko 20-30 urtetan hezkuntzan, Euskal Herrian hezkuntzari buruz idatzi diren txosten guzi horiek, ikusteko momentuan unean nola ikusi izan den, eta ze kezka zeuden, eta zein erronka berriri erantzun behar zaion, eta abiatuta ere galdera horretatik ez gaur egungo Euskal Herriaren galdera berri erantzunen dien proposamen bat behar dugula maigaineratuta, ez? Eta prozesuak gero izan ditu fase desberdinak, plaza huts edo pila bat, hain zuzen ere plaza hutsetik hau ere konsultatu dezakezue plazahutsa.eu zen deskargatu daiteke, bertzenaz bateon batzuk akaso izanen duzue, olako txosten batetara ekarri zen, gero olako liburuxka batetara, baina sarean badago eskuragai,
Eta prozesuan zehar, hasierako uneetan izan da gehiago ez dakit idei erauntxi bat, ez? Bakoitza gure kezketatik, gure min, gure grina, gure gogoetatik, plazan partekatze bat, eta gerora joan gara prozesuan zehar definituz gure publikotasuna nolakoa beharko duen izan, eta bar, ez? Eta gerora, sozializazio bertze fase batean, herri dabil gaur egunarian, partekatu nahi delako ez komunitatearekin. Jakin prozesuan, ez dakit, 500, akaso gehiago, personatik goiti parte hartu dutela, komunitate hori, ulerkera zabal horretan ez, komunitatearen parte hartzi izan du, baina gainera eskatu zaizkiere ekarpenak, esparru desberdinetakoak, euskalgintzatik, feminismotik, eta hainbat esparrutatik, horretan aditua den jendeari edo, ekarpen horiek ere jaso dira, eta ekarpen guzi horien nolabaiteko ondorioa da txosten hau, non erraten den, euskal hezkuntza feminista komunitario eta buru jabe bat behar dugula, eta gainera, Maitek ere zerbait aipatzen zuen antzeko horren inguruan, ez? Gainera, uste dugulakoz olako hezkuntza sistema bat behar dugula gurea izanen dena, baina gainera badago ere kontrako bidea ere bai, ez? Buru jabetza edo buru jabetzak bakoitzak joka dezala nahi duen gizan pluralean singularrean, hezkuntzatik ere elikatu behar ditugula uste dugu, bai? Eta edo uste da txostenean nola jasotzen da, eta horretarako ikasin antzera, erraten da hezkuntza akordio berrituak posible direla, lubakietatik, hemen ere lubakiez hitz egiten da, eta inertziak hausteko unea dela, ez? Lubakiek autokritikarako hartuko zarete oso margen gutxi uzten dute, autodefensa posiziotan kokatzen gara, eta hortik oso zail da parekoarekin, ondokoarekin eraikitzea, ez? Indarrak metatzeaz hitz egiten du, eta konpromiso histeriko berrien beharraz edo, bai? Badu olako sarrera bat hitz egiten duena gaurko sistemaren agorpenaz eta involuzioaz termino demokratikoetan, hor dago neofasismoa mehatxuka, kolonialismoa dago, arrazismoa badago gure hezkuntza sistemetan, ongi harakatuko bagenitu bere sorreratik ere bai akaso, bai? Eta mehatxu hori dena, eta mehatxu hori gero gauzatzen da, erran dezakegu diskurso plano teoriko edo diskursiboago batean bai, badator mehatxu involuzio demokratikoa, baina gero ikusten dugu praktikan, Katalunian ebazten denean murgiltze ereduan ez dela bere horretan legala eta gaztelera gehiago sartu behar zaiola, ezakite 25 bat edo zere batxi den, edo iparraldean momentu honetan badakizu denek ze egoera bizitzen ari den, non hori murgiltze eredua bera ez baian dagoen, eta gaurko egunez ez dakigu legala den momentu honetan, ze aska legala den edo ez den, eta are gehiago sare publikoan daude murgiltze eredu horiek, ez dela. Beraz, badu gauzapen praktiko bat, plano diskursiboan involuzio demokratiko bat dagoela erratea zaratago, nabarmen garbi ikusten ari dena gaur. Beraz, diagnosian erraten da, buru jabetza eza, patriarkatua, neoliberalismoa, kultur transmisioa bermatzen ez duen hezkuntza sistema dauzkagula, euskal kurrikulumik ez daukagun heinean, kultur transmisioa bera ez da bermatzen, kultur komunikazio hori ez gure munduanen ikuskera horretatik, eta hizkuntza gure zazpi lurraldetako herri txiki edo handi edo eder horretan, edo bakoitzak jarri dizaiola nahi duen adjektiboa, hizkuntza euskara bera ez da eskubide bat, joan gaitezen iparraldeko hainbat okitara, Nafarroko zonalde diskriminatu horretara, edo inkluso ez berriki arte otxarkoa gara, ez? Ez da bermatzen den kontu bat, hizkuntza euskara bera, ez? Non ikusi da herri bat bere hizkuntzaren transmisioa bera ere bermatzen ez duena, ez hizkuntza sistema dira, horiek ez ezkigu balekoak, ez? Haurren kultura erdigunean jartzetik oso urrun dauden bi hizkuntza sistemaren baitan ari garela, eta ekologiarekin zer ikusia duen guzi hori, krisi sistemiko hau, krisi ekologiko hau, larrialdi hau, biofilia eta gaitasuneko sozial horiek lantzen edo erdigunean, edo erran nahi dut modu sistematizatu eta pentsatu eta batean lantzen ez dituen sistema bada, ez? Zer erranik ez zaintzari buruz, hariko bagina eta zaintzaren pedagogiaz eta bertzerlo batzuetaz. Beraz horrek denak, horiek dena txirik ordatzen diren tokietan segregazioa gertatzen direla Maitek aipatu ditu, beraz, ez naiz horretan errepikatuko. Komunitatearen bulkadaz, beraz, publikotasun berri bat aldarrikatzen da, bai?
feminista izanen dena, euskalduna, inklusiboa, komunitarioa, gertutik kudeatutakoa, bai? Gertutik kudeatutakoa erraten denean, biztan da, udalak dauzka buruan, edo pentsamenduan, baina badaude auzo elkarteak eta zaintza sareak eta euskalgintzako taldeak eta talde feministak eta aisialdikoak eta bar, bai? Eta hori denak komunitate, hezkuntza komunitate hori osatzen dute eta horien saretze bat ala beharrezkoa litzateke ala publikotasun berri hori komunitario izanen baldin bada egiazki ez, ikaslea erdigunean jarriko duena eta merkatua ez gaindikoa. Eta merkatua ez gaindikoa, txostena ekoizten hasi zenean, oraindik pandemia etzegoen hemen, pandemia hau, azkeneko pandemia hau, eta nik uste dut hau sakontzera larriagotu dela, ez? Azkeneko garai pandemiko honetan, hain zuzen ere merkatu erraten dugunean eta privatizazio modu berri hoiek edo ezain berri hoiek, ez? Egin batean bai berriak, ez? Kapitalismo kognitiboaren eta digitalaren eskutik datozenak, ez? Nolako sakontasunean edo ez dakit, nolako indarrez hartu dituzte gure hezkuntzak, gure eskolak, bai? Geroztik, beraz hor privatizazio batzuk gertatzen arena, zeintzuri adi egon beharko dugun, horrez gaindiko publikotasun bat aldarrikatzen da, ez? Beraz, herri hezitzailearen norabidean, bada kapitulo oso bat herri hezitzaileaz hitz egiten duena txostenean, hezkuntzatik prozesu demokratizatzaileak aktibatu beharko liratekela aldarrikatzen baita. Eta, hemen nago, ez? Bai. Bale, epertainean beraz erraten da pauso berriak ematea badagokigula, aliantzak bilatzea, zirrikituak bilatzea gaur dauzkagun hezkuntza sistemetan ere, bai? Zirrikituak, askotan erraten dut, baina goazen zirrikitu horiek bilatzera eta goazen zirrikitu horietan barrena ibiltzera, ahal dela, hori nire aldarria bonustuta unitzena dela, erabat arrakalatu arte sistema hauek, ez? Desegregatzeko estrategia bateratuak beharko dira. Beharko ditugu zaintza sareak, eta sare desberdinetan gaur egun kokatzen diren ikastetxeen arteko aliantzak, bai? Eta lehen aipatu ditudan bertze eragile guzti horiek, eta udalek ere rol handi garrantzitsu bat joka dezakete horrez. Euskal kurrikulum bat beharko da, eta hori egiten da, herrietatik egiten da, ez, haunitzetan. Parte hartzea, ez, erronka desegregazioare hitz egiten dudanean eta parte hartzeaz, eta barez erronka beharko luke izan jendarte kohesioa eta jendarte kohesionatu bat, eta nahi hori konpartitzen dugunok, gaude gaur egun, sare batean eta bertzean segurazki ere bai, ez? Pedagogia feministak landu beharko dira, eta aliantzak egin daitezke pedagogia feministak landu nahi dituzten ikastetxe edo ezigunen artean, ez? Laikotasuna aipatzen da, privatizazioei aurre egitea, lehen aipatu dut, eta hori hartzen du kasu GAFan, ez? GAFan, beraz, Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft, kasu hoiekin, gure bizitza pusketak oparitzen ari dizkiogulakoz gaur, aurtengo ikasturtean, bai? Gure bizitzak eta gure aurren bizitza eta gure ikasleen bizitza pusketak oparitzen ari dizkiogulakoz, bai? Eta bizitza pusketa hoi edenak, mantxoago lasterrago berantago, itzuliko zaizkigu merkantzia bilakatuta. Erakundeak erabili beharko ditu horretarako, aipatu da. Beraz, txosten honek ez du erraten, guazen gatazka ekiditera, hezkuntzan gertatzen den gatazka ekiditera. Txosten honek erraten du, guazen orain arte, izendatu ez den terminoetan gatazka, hezkuntzaren gatazka hitz egitera orain arte gutxiegi izendatu den terminoetan, bai? Kontsentsu berriak saiatzea badagokigulakoz, baina garaikoak, bai? Beraz, gatazka bai plantatu behar zaio biztan da, baina gatazka plantatu behar zaio, hezkuntzan gatazka bai plantatu behar da, kontuan hartuta, sokaren bertzealdean, badagoela patriarkatua, badaudela bi sistema arrotz, badagoela neoliberalismoa, badagoela neokolonialismoa, badagoela arrazismoa eta bar. Eta orduan bertzealdean behar dugu komunitate sendo trinko bat, soka horrei tiratuko diona bertzealdera, arerioa sekulakoa delakoz. Eta arerioa, oraintxe izendatu dituren hori dira, batez ere euskal hezkuntza gintzan diardugun ondako.
Beraz, bukaeran sare bakarreko Euskal Hezkuntza Sistema Publiko buru jabe batez ari da, adostasun sozial berri baten baitan sortuko dena, hori eraikitzeko garaia dela aldarrikatzen da, eta horretarako gainera aitortza bat egiten da, ikasik ere aitortza hori egiten du, ikastolen eta gaurko sare publikoaren tradizioaren emaria eta ekarpen historikoa bilduko lituzkeen sujetu berri bat eraikitzea zari da, edo saiatzea zari da. Bai? Eta hori da kontatzen diguna Arianek, labur bilduta, gutxi gora bera. Eta erripatu dut bihotza, herria eta gorputza zer hitz egin nahiko nukela, ez? Planteatu dugu, pedagogiatik poliziera edo politikara eta politikatik pedagogiara datozen bi planteamendu direla, baina nahiko nuke ere gorputza hitz egitea, berez gure baitaz, gure gu ez hitz egitea ere bai pixka bat, bai? Pixka bat. Bell Hooks ezagutuko duzue, militante, feminista, sekulako ekarpena egin duen militante feminista horrek, intersekzionalidadearen esparru horretan eta arrazakeriaren kontrako esparru horretan, baina aldi berean hezitzailea dena eta hezkuntzaz franko idatzi duena, bai? Erraten du, eta uste dut idei hori badagokigula bertaratzea, gure gorputz disidenten subjetibotasunaren ezabatzearen nahikeri bat badela hezkuntza sistemetan. Alegia, gure gorputzak objetibizatu eta ezabatu nahi dituen sistema, hezkuntza sistemak dauzkagula, ez? Karo, berak erraten du bere emakumetasunetik, bere beltztasunetik, bere militantzia horietatik, ez? Bale, baina uste badagoela bertaratzea eta ekartzea gure gana ideia hau, ez? Nolabaiteko ezabakeri bat edo borrarismo bat egiten duela hezkuntza sistemak, bai? Gure gorputzak objetibatzen saiatzen delakoz, eta bere ezaugarritasun horiek, ez, batez ere periferian kokatu ditzazkegun tasun guzi horiek nolabait ere ezabatu nahi izaten dituelako. Goazen berriz nahi baduzu adibide batera, igual zait liburu testuak, igual zait adibideak, igual zait kurrikulumetan erdigunean zer jartzen den, igual zait ebaluazio diagnostikoetan edo PISA frogetan erdigunean zer jartzen den, zerrei ematen zaion garrantzia, edo igual zait ere hitz egin dezakegu ikastetxe ezigune barneetan, edo bertze esparru batzuetan, ezitzaile batzuetan, gertatzen diren botere harreman hoiez, ez? Non dagoen aurra, non dagoen ez dozentea den langile hori, non dagoen hori sukaldaria, non dagoen garbitzailea, non dagoen ama edo aur hori zaintzen duen persona, non daudenez, hor botere harreman batzu gertatzen direlako ez, ere bai ez. Beraz, gorputzoien ahotsetatik eman daitezken mezu horiek neutralizatzeko saiakera bat badela erraten du, ez? Eta aldiz gure gorpuzkera eta egoteko moduek eta izateko moduek eta egiteko moduek ere bai ez, historiako sujetu gisara ikustarazten gaituztela ez, ikasgelan, ikastetxean, komunitatean, ez? Barruko botere harreman horiek, ez? Eta kurrikulumarekiko eta hezkuntza sistema honekiko, daukagun, badiren botere harreman horiek kolokan jartzera ino aldarrikatu ditzazkegu gure gu horiek, gure gutasun horiek, ez? Bai? Berak hitzeziz dio subjetibitatea eta identitatearen mugak aitortuz, hankaz gora jarriko dugu menderatze kultura orok behar izaten duen objetibazio hori, bai? Objetibazio bat badelako ezabakeri bat edo, ez? Goazen bertaratutako irakurketa bat egitera honen guziarena, ez? Goazen gu hoiengan pentsatzera, ez? Gure, ez? Bat egiten aldu gure emakumetasunak eta emakume erraten dudanean, pentsa dezakegu hemen, heteronormatik kanpora kokatzen diren tasun guzi horiek eta izateko emakume definitu daitezkena edo ez binario definitu daitezkena edo bertze ez generoaren eta inguruan kokaditzazkegun zapalkuntza, menderakuntza guzi horiek ez, emakume langile euskaldunaren gorputz hori, bai? Edo gorputz beltz hori zuriarekiko kontrapartidan edo kontrapartida horretan edo ez, zuria baldin bada beti definitu dugunez, eros ahalmena daukan gizon, xuri heterosexual, hiritar, normatiboa dena erabat hori baldin bada zuritasuna, sistema honentzako, ez? Gure belztasun hori guziak, ez? Zuritasun hori da erreproduzitu nahi duguna hezkuntza sistemaren bitartez, edo badiogu hortik ere gure gutasun horietatik ere ekarpen bat egitea, zer dakinik, azaltzen dugunean Amerikaren konkista hura, edo azaltzen dugunean
ez dakit ze garren mendeko literatura edo azaltzen dugunean, igual zait, sobietari iraultza edo ez dakit, historiaren edo zin pasarte literaturarena, artearena, ez Gernika azaltzen dugunean edo azaltzen dugunean, ez dakit, nahi duzuena, edo arte garaikideko, ez dakit, jaio ikusama azaltzen dugunean, ez? Gure tasun horretatik ere badugula, ez? Gure gorputzek erraten dutenari arreta jarriz, eta hori, ezakit, azalaraziz ez, edo ikustarazetik ere badagoela arrakalak edo egitea sistema honi. Beraietan kontzientziatu subjetibotasun horiek hitz egin dezaten nola baitere ez. Eta uste dut, Arendtek aipatzen zuen ez, Hannah Arendtek, askotan ere erraten dut, nola baitere eskolak edo eziguneak desberdinen arteko topagune badirela, beraz intersekzio badira zeintzu fisikoan edo topologikoan ere bai ez, non elkarrekin gauzak egiteko eta elkartzen garen ez, uste dut baliatu daitezkela guzionetarako ez, guzionetarako. Gaurko kurrikulun eta hezkuntza sistema zuriek, espresuki, gorde eta guk aldi berean, zer azalarazi nahiko genuke, ze tasun azalarazi nahiko genituzke, ez? Ze gutasun azalarazi nahiko genituzke, nitasun eta gutasun. Horrei atxikitzia badagokigula, ez? Eta autopolitiko balitzatekena, ez? Gure baitatik abiatzen dena, ez? Gure gorputzetan idatzita daramazkigunak azalaraztea, ez? Gure baitan gurutzatzen diren zapalkuntza horiek ikustaraztea, zari ginateke, eta gainera gureak ikustaraztearekin batera, unitzez ere, gehiago bisibilitzatuko genituzke bertzen zapalkuntza horiek, eta unitzez ere empatikuago eta ginateke horiekiko, ez? Eta horiek aldi berean, ez, ezten dutela, noiz baiterra noen zaintza ezitzailea dela, orain erranen dut, gure gu periferiko horiek, ez normatibo horiek ere ezi dezaketela eta ezitzen dutela, modu batera, zein bertzera. Baliatu nahi ditugu, bai ez, hor uste du galdera. Bale, orain da, Ikerrekin, edo Ikerrekin, bai, favorez. Bukatuko dut, hori da, bukatu nahi dut honekin, herriaz, gorputzaz, bihotzaz hitz egin dugu, eta bi argazki hauekin bukatu nahi dut. Gainekoa, ezaguna eginen zaizuen, Oñatiko plaza da, 1918a, Eusko Ikaskuntzaren lehenbiziko kongresua da, eta kongresu horretan, kuriosidadez, noiz behin nahi baldin baduzue begiratu, hezkuntzari buruz errantzirenak. Iruditzen zaitor, ezarri zela, herri honetan, euskal hezkuntza gintzaren inflexio puntu bat, edo akaso abia puntua izan zen momentu bat, kokatzen da hor. Eta horko ponentziak irakurtzen badituzue, hor daude sokan hartuta ez, orduan zapel altuko gizon horiek eta sokara gonbidatu dituzten emakume horiek, baina sokadantza batek simbolizatzen duen ez herritarren soka hori eta eskuz lotze hori guztiarekin ez, bere balio simboliko horrekin, garaikoa, 1918a baita, bai? Ponentzia horietako batean erraten da, bidezkoa eta zilegia delakoz guk gure hezkuntza sistema edukitzea, euskaldunduko duena eta gure kultura transmitituko duena, bidezkoa eta zilegia delakoz ez dezakegula espero inondik ere emango zaigunikan. Ez Madrildik, ez Paristik ere ez. Hain zuzen ere bidezkoa eta zilegia delakoz. Bale, 2020a, 102 urte geroago, hor dago Jose Mari, arestian ere ikusi dugun irudi horretan gure Jose Mari Auzmendi zena, bai? Gaurko hezkuntza komunitatea, gaurko euskal jendartea, gaurko erronkakin, ez aurrak eta kanpoan jaio diren personak eta bertakoak eta gurean iztasun guzti horiekin, josten berriz ere, soka batean biltzen, borobil baten inguruan, bai? Gure gaurko erronkekin. Hor darrai, erronkak hor darrai, Salvadorren bertso batzuk badaude horrez, Mikel Laboak hain zoragarriki musikatutakoak, anai arrebak dio, nik aizpak deituko diot, entzunene ahotsa, izaite bat ez daiki ezur utxez osa. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza, eta gehitu nahiko nioke gaur, eta gutako bakoitzean ezur aragitzen da, izana hartzen du, bizitzen da. Beraz hori zen, gonbidapena, erronkak aurrera darraiela, eta denen indarra badagoela, denen indarraren beharra badagoela, eta esker mila honitz.
Bueno, eta nora entzun da, ni aulkian eserita, eta esaten nuen nire artean. Eta ni orain igotzen naizean, zer esango dut, bota duen, 20 minutan bota duen zaparra derekin, ez? Osea, benetan marko polita, marko argia plazaratu duzu gaurkoan, eta mil esker zure hitzarte osatuagatik, Nora? Benetan txalo bero bat, merezi da. Ja, txalotu dute, ja, aski, ja. Esker, mila honitz.